Kaixo, txorien eta rok, ostirala dugu. Horrek zen esan edau? Ez liburuen eguna. Liburuaren eguna. Famatuen eguna, baina, gaurko famatua. Bueno, idazlea, famatua, ero, bueno, gente, personei ezagunena. Bai, ez da ezaguna izango edo? Noski, ni etorrenen ni liburu esaltzera, aizu. Baina, esan zeinan ba? Nik esan behar du, Urko Mantzizidorrek idatzi digu, bueno, bere bideoa, nire laguna da, eta, bueno, bigarren liburu atara duen ontan, esan egon, Urko, dakau atal berri hau, zu famatu, ni famatua zingona zinok ez tozte zauten. Bueno, bai, bere liburu agenteak irakurtzen du, eta eskari bat indigu, bera mundakarra danez, haitu, zer eskatu digu. Iso, Zigor eta Patri, Urko Mantzizidornaz, Gernika Dia de Mercado liburuaren egilea. Bueno, ikusten dozuenez, Gernikari buruzko liburuk itxatezen arren, nire familize mundeka eta bermioko erie. Inguruko, ez? Eta niretzako beti izen da oso berezize mundekako aratuztie, bereziki laminen eta atorren egune. Egun horretan oso tipikoe da tostada jatia. Zen aldia eizko tostadak edo ogi tostadak. Nire txien, nire amaiak, betitzen bazen, ogizko tostada gozo-gozuen. Eta hori zeda nire erretu ezuentzako. Ia nire amaiaren moduko tostada gozuek itzen badozuzke, ogizkuek, eta badakitzetele estaper bat eukiko tela zuen partetik, hemen deko zuen ordainen nire liburu. Eskerrik asko. Esan dago, emetxe liburua guk ogirik ez daukago, baina, bueno, ogi torradak hainbat inditu txorienen, eta ni Patri zen, Patri, zerbait berria, bega, autuko zaizu zerbait, eta... Eta karri gotolan errazeta berezisa, nun, bueno, amaian ogi torradak ez da izango, urko sentitzen dut, baina izango die donut torradak. Horre goxua dauz. Holan, bueno, errezeta bat bilatu dut interneten arrakasta zaukanak, eta esan dut, betxu, donusak inengo. Holan, berezixak, jengibria daukat, Russell januta, donutza, espeziatuak, beraz, ikusiko, zela ataratzen dien, batakotzu errezeta. Donutzat, ez dengo zin biozu. Bunda ogia, hau da, horrelako ogia, hemen guk uste du ogitarra da gurea direla, baina Europa guztian jaten dira, eta badode batzuk honek bunda ogia deitzen da. Bai? Eta hau da, ogi galduaren antzekoa, panpeak den antzekoa, baina gazian. Hau da, bai, ez da esnetan bustitzen, baina, bueno, hori gero ikusiko duzu, eta gozaltzeko ondo etortzen dena, zerbait gazia nahi duzunentzako. Gozoan eba duzu, Bitaliren errezeta ikusi behar duzu. Hori da, eta lasai urko taperra, baukagula, errezeta holaxe joango da. Donutzak triangelutan moztu da 8 eurotan oskaiura sartu ostu daitxezen. Esne gaina eta esnia kasoratxo baten nahaziko ditugu eta 5 minutuko irekinaldi bat emon jengibria, liman azala eta limoian azalakin. Osten utzita iragazi egingo. Esne gaina arrautza gorringoekin irabiatu eta donutzak bertan sartuko ditugu. Bitartian txantilia prestatu, esne gaina azukriakin arrotu da espeziak gehitxu. Nahazi da oskaiuan gordeko. Sartagin baten gurina urtu eta donutz torradak alde guztixetatik txigortuko. Plater baten zerbitzauko txantillaekin batera da eskuekin jango. Donutzak lehengo egin bideguna da oskaiuan sartu os daitxezen. 8 ordu, honek donuzak ez da dituzunean... Kusten da lehorra, nik ez da, hau bala, azkenean, ogia, ez? Bai, baina, bueno, biguntxua dia orduan, gero igual desegin egingo die, sartze ditugunean uretan orduan. Bueno, honek errezetak irakurri gotenak, oskaiuan sartze ditu, apurtxo bat, egonkorra bak izateko. Eta hemen txea daukau taperra gero urko iemoteko ina dauzenien, ez? Bale, horrek eraman goitxu. Hori da. Oso, ondo? Beraz, hemen utziko ditut, bai, ondo gordeta, gerorako lan gero, bueno, merixen dauko ditugu, edo baskaldu ostian postria. Enen ni donuzalea. Bakitez, ez? Enaz, ezke da, gauza bat, txikita ni gaina gauratzen naiz, guretar ez zien palmera, kokoskoak batzuk, ez datzu txokolatezkoak, ogi pila, ogia, gurinezko... Bai, opila? Opila, ero, batzuk bazeuden baita ite zituztena, horren, profiterola, baina, luzia, relampaguak, relampagu, Karolina saleak, ni, eta gero donutzak hasi ziren, da donutzak modan jarri ziren, da ni... Ni donutzak usaten gat, baina, holan, dultzien artean, napolitanak, pano xokole, kruasanak eta donutzak, horra dira, en fin, etako onenak. Eta honekin egingo ditugu, orduan moztuko ditugu erditxik, eta gero erdi bakoitza erenetan, holan triangelutxotan, segero frigitze ditugunean, gauzia da zerbitzatzia, holaxe behitxu. Holaxe muntauta,
esne gaina purtxo batekin. Txantilla putxo batekin, hemen, edo aldamenean, edo... Eta ezin gara pasatu pausu hortara, nahi dut esan, holan daude modu hortan ja txantilla pixkat erdian da ero holan berri hortan jan? Hombre, ogixakin beba jan zeike, baina ogixa torradain badago, ez? Tostadain badago, hobeto. En fin, kontu da, aintzinako erromatarrak buru altzako balukete, esango lukete. Bueno, mutils, oso kexat izatoz gaur. Ez da kexati. Ez jatoz, donusa gustaten, erromatarrak ez dakize. Biteli, ez noa hortik guztiz kontrakoa. Ze mai hartu duten ogitorrade gaur egun. Ogitorradak errixumeanen zerbait izatea erlijioarekin lotzen ditu baita, aste santuak eta ez da izan, gaur egun nun jaten ditugu ogitorradak. Goi mailako jatetxeetan. Maila hortara iritsi gara, eta herriaren zerbait, ogi lehorrari bigarren bizitza bat emateko zen zerbait, gaur egun iritsi da, joten bazarete, edo zein, Michelin izardun jatetxeetara baita ere, horra aurkitzen dituzue, noski, bertzio berriak, baina pila bat. Kontatu, bide, Patri, zein konsumpzio hemen. Hementxe, engo, irekin aldi bat emangotzat, esne gaina eta esniai, 500 mililitro esne gain eta 500 mililitro esne oso. Eta hau, infusionatu eingo, limoian azala, liman azala eta jengibrea purtsu batekin. Gero hori, osten utzi da, horrek gero erabiliko, donutzak hidratatzeko arrautzakin batera. Arata dezigor, niri, bakitzu, deigarri xena pentsatzen jatena da, urkok esan da bidixuen, baina Espainian jaten die aste santutan, baina guk hemen Euskal Herrian, hori, aratuztietan inauteri izan da, holan jateko aukeri izaten dugu, ez? Urte guztian. Gaur egun urte osoa, baina tipikoa karnabaletan. Inauteri izan osoiko, eta gaina, oso den da pila batetan bezaltzen dituztela. Lehen, esne osoa esan duzunean, zu euskaraz idazten duzunean, WhatsApp lagune idazten zaudenean, oso idazten duzunean, hartz bat agertzen zaizu? Ez zaizu agertzen? Nik idazten, ez zaizu nola dago, labur biltzeko, eta oso ideia ona, oso idazten duzu, eta hartz bat agertzen da. Holan, ez dakit, karo, honek espainola, ez ulertuko, euskaraz ez du ulertzen nireak, eta hartz bat agertzen da. Ederaz txistea, zein da animalirik ederrena, oso polita. Bueno, esaten egin ditzen moduan, erromatar garaian, hor zegoen Marcus Gabius Apizio, gastronomoaren errezeta liburua atara zuen, eta hor garai hartan bazeukaten ja ogia esnetan bustita eta estiarekin errezeta bat, ez? Orduan, pentsa, ordutik gaur egunera arte, zenbat ogitorrara einalizan diren. Hala ere, Iberiar peninsulan oso famatua diren hortan, hor lehenengo idatzia daude 15. mendean agertzen direnak ogitorradak egiten direla. Hortik aurrera, errezeta liburu guztietan agertzen dira ogitorradak eta aldaera ezberdinekin, ze guk denok uste dugu hemen inguruan jaten ditugula horrela esnearekin da bustita eta hori, nik enekin, hor badaude beste toki batzuetan ezberdinak egiten dituztena, eta hori peninsulatik atera gabe. Hau da, gure moduan Gaztelan, Gaztela-Mantxan eta Madrilen hartzen dituzte, hau da, esne bat, non infusionatzen da limoia sala eta kanela, eta ero azukerarekin. Hor ogia busti, gero arrautzetik pasa eta frigitu. Hor, Andaluzian, ardo gozotan eta erromeroarekin bustita egiten dituzte. Habitu, original. Aragoin, ardo beltza eta erromero estia botatzen diote gainetik. Eta Galizian eta Asturiasen, hor, horako kafe patxarra botatzen diote baita, ontzeko, alegia, oikutu berezio bat emateko, ez? Hor, esneari esan dakoa, ikutua eman aldia zuen nahi duzuena. Patri, ni hemen eskerreko begitik begirari naiz, hemen zuek idoia asaltzen dizuetan bitartean, da ikusi du jengibrea, lima, eta limoian azala. Osea, hirurak, eta orduan horrek hartuko dugu, potentzia. Bizia izango da, bai. Zego azkenean utziko infusionatzen, pentsau, honek emangotza irekin aldi bat, gero, zutik kendu ingo dugu, eta hori osten utziko, orduan. Osten egongo da, 3-4 orduz. Nik ekarri duten gero. Ondo ostu arte, bestela ogia egiten da, desegin. 2 ordukin be. Baina hori ondo ostu arte, orduan, zuk pentsau, hori infusionatzen egon dela. Normalian hor, infusioak zuk itxaituzunean, belar poltzatxuak, ura holan irekiten dauenean, asko jarta dut, 2 minutu, 5 minutu, 6 minutu, tean arabera. Eta asto itxen bozu, zenik normalian, igual poltzatxua sartu, eta igual asto itxen dut, horrek hartzen daen koloria. Gero zeta denbora geixau,
geroz eta infusionatu hau, eta hau, berdin. Haukiko hau jengibrian zaporia. Ez pakatzu jengibria gustatzen, egia da, ikutua, izango dela, oso, ez dakit, txikia, gero azukria jarriko tzau, bueno, jango da, beraz. Espezia ezberdina ekarrituzu, gero badakizue donutxak bera ere niko espeziatu dela, zaporea potentea daukago. Orduan, bueno, nik badago jende bat, abila dela, eta bere ahosapaiak ondo erakutsita dauzkana, eta zapore guztiak hartzen dituzten da. Nik olakoetan, goxua, ero ez, bateon bat hartzen diot, baina hortik ja, naharitzen diot horratzetik, kurkuman nola torren da, ero, a ber, txon, aniz txinatarra bota ez dut, ostra. Hori da, ardotan eta joaten zenean, badau jendiak daukala, ahosapaia oso entrenatu da, hartze ditxula zapore pila bat. Bai, hartzen dituzte, ero hola prestatuta daukate, botaten dute holan, eta hartu, bai, ezurdun fruten zapore hartzen diot, bai. Edo lore zuriena. Bai, hartzen dit. Lore zuriena bebai, hola, tipiko izaten da. Hemen, aeroportu bat izango basa modo noin, zer dator, vainilla etorri da. Eta gaina, oso txundigarria, ni miresten ditut, ziurrenik egia da, hartzen dutela, beraiek, eta zuk, bueno, hartzen duzut, esatu duzu, hartzen diozu ez da, bai, noski, hartzen diot, pila nabaritzen da. Hemen nire miresmen guztia, baina egiten dute arte poesia, egiten dute azaltzen, zer sartudan beraien ahosapaian, ez? Bueno, hemen txaukau. Listo, hau, osten utziko, emon daue holan irekin aldi bat, eta hemen txaukau, bueno, ja, Vale, hori da, hotza dagoena eta lehen induzuna, ez? Hori da, orduan ontxau, iragazi ingo, arrautzekin nahasi, eta donotzak bertan utziko ditugu, igerixan. Vale. Bueno, joan da itxezen, apotxo bat. Beraz, listo. Venga, nik azalduko izuet, garai batean, indar berritzaile moduan zan errezeta hau, ez? Zanakoa, merkea zan, etxera eskura geneukan, eta postre sofistikatu moduan ere, bali zuen, eta, tontakeria bat zan, baina, bere ikutu ematen zuen, baina gehien bazan indar berritzailea. Eta hor daude, bi izen, oso, ogitorra deitzen dietenak, asko esaten dutenak. Hor, Mallorcan, sopes de partera. Hau da, hau ematen zitzaien, umea izan da gero emakumei indar berritzeko. Eta Galizian, torradas do parida. Bale, Osa, horrek inarra ematu dutzula erditxu estien? Bai, a ber, azukrea dauka, ogia dauka, infusio, zapore gozua, guk gure txean behiari erditu ostean, beti emoten jakon hartu eta balde osue ardauakin. Bai? Ardaua, ardaua 3-4 botella, eta ez dakizu nola eraten zuen behiak, eta noski, lasaitu iten zan gero, bai? Nik hori beti ezagutu eta hartu, eta behiari ardoa ematea, ez? Hau izaten zen indar berritzeko, ez? Hor, indarrean ibilidan emakume horri, azkenean, hemen proteinak, hidratoak, azukreak ematen ari zara, ez? Eta horrek, nahi eta nahi ez indar berritu itxezaitu, ez? Bai, betxu. Eta izena, horiek, berezia dira, eta horti datoz. Gu gure garaian, ni goratzen naiz, Juantxu jatetxean lan ingenuenean, etortzen izen etxean, ogi lehorra hartu, eta gure amak esan dako, aiten zuen limoia, kanela, azukrea, gero hotza zegoenen gainetik, arrautzatetik pasatu eta frigitu. Eta Juantxu jatetxean orduan zan hau, postre garaikideena, eta zan, goi mailakoa. Bimbo ogian, moldeko ogia hartu, erdian marmelada jarri, sandwich batein marmeladana, gero edalontzi batekin moztu ja borobila zan, eta hori iten zan berdinean, hemen, sartzen zan esnetan, limoiarekin, kanelarekin eta azukrearekin, hori zurgatzeko, eta gero arrautzatik pasatu eta frigitu iten genuen. Baina zan, Juantxuko ogitorra da hori, zan gero betea, marmelada zeukan barrua, ez? Normalean, albertxiko marmelada jartzen genion, eta txorienen egin izan dute, postre hori, eta oso goxua eratzen zan, da simplea zan. Baina orduan zan, goi mailako sukaldaritza, ez? Hortik, 2000 urtetik hor, hasi ziren briotxo ogiak, ezagutu gendun Frantziako ogi galdua opanpeak hemen induguna, gaur Patrik ingo duena antzekoa, non, esnea eta arrautzak eta dana batean datorren, eta ez dugu zetan gero arrautzati pasatu behar, baizik eta behin hor bustita daukanean, dana dauka bertan, arrautza daukago, eta gero batzuk gurinetan, beste batzuk plantxan, gero karamelatu iten da, olako gozogile krema gaineti bota, gainerre, mundu oso zabala, eta Patrik aurre ekarri du, sukaldari ezagun baten errezeta, eta
tartean, donutxak, eta ero espeziak ere erabiliko jo. Bai, eta ontsa ikusiko koloria zelan aldatzen joaten dan, ze lau gorringo sartu dut zau esnegainotz honi, eta joango gara. Oso ondo, guazen izegitera urkotasoen, Urko Mantxizidor, mundakarra, bota. Liburua irakurri oso? Ez dut irakurri, oinen duda, hautxe bialdu diute, irakurtzeko, no? Gero pesoko ez da zu, ez? Bai. Osa, bixondako da, ez? Bai, etxerako, Euskal Telebistako, guretzako, lantalde guztiendako, hau ingo dugu nola, herri batzuetan badago, ez? Hartu toki bat non liburua behin irakurrita dauzkazunean, egia da, liburua torre ukiten dugu gero. Ez dugu berriro inoiz irakurtzen. Haitxe, kieto! Bueno, hemen digin behar dira, aurra, banatu, liburuak, utzi lagunei, eta badoe tokian nun jaso ina dituzun. Liburutegia. Liburutegia. Ja, bueno, erosi dituguran, dut esan. Eta hori, kanpinetan da, Europatik eta bidaiatzen baduzu, eta hainbat kanpinetan badaude olako kasatxo bat, olako batutan nik ikusun, esan olako lehenko telefono, zuk esautu dituzu, ez? Telefono kabinak eta, telefono kabina zar bat, eta bertan, jendeak usten dituen liburuak. Ez que hemen badau, Europa osoan badau, bigarren eskuko holan kultura eta pila badau, igual Euskal Herrian, ontxe indala urte batzuk, hasirana, baina Europanik, betidanik ezagutu izan dut, ez? Bigarren eskuko, apurtxe bat kultura. Eta nire gustatan hemen badau zontxe, badaurako, frankizia bat dana, liburu den dana, eta saltzen die. Liburu bat, 3 euro, 2 liburu 5, eta 5 liburu 10 eurotan. Orduan, sojaten zara, da die liburuak, norbaitek, etxetik igual kaxa bat eruen dauenak, zuk doan emote oso, eta gero, bestiok erositzen daue. Eta oso ondo dau. Nik hemendik, Ferran Adrian Kozina Mediterranea liburua norbaitek etxean baldin badauka, 50 euro emango izkiot. 50, benetan ez 5, ez 3, ez 5. Interneten merkeena 450 eurotan dago. Hortik 2000 eurotara ino dago. Ez esan hori, gero jendeak zuri ez dutzu salduko desan dago. Interneten 500 eurotara dagoela? Ala, zigor. Juan Satxe pikutara. Bueno, 300 uste... Bueno, 300 arreintzera, errez da horiek aurkitu aldilun nahi izan ezkero. Deitxu, Ferrati. Ez dauka zure lagun sukaldariren batek fotokopixak eta dateko? Bai, baina, Ferranekin lan inzut duten hainbat eta hainbat lagun dauzkat, eta zior horko, baina ez honek lehenagokoa dira, nire lagunak egon zienekoa, izan zen, famatu dagoa zenen, hau izan zen, Ferranek atarra zuen lehen liburua, eta ibili naiz, honek bigarren eskuko liburuak eta saltzen dituztena, eta aurkitu dudan merkena 400 eurotan, baina horti danak 1.500, 2.000, eta bada sukaldaritzako liburua gustatzen zaizkigunen artean olako fetitxe liburu bat, eta olako altxor bat, nik hainbeste nauen ordaindu, baina akordatzen az, Amparo liburu erosin hauenean, esan argitaratzen, eta bigarren eskuko olako aplikazio baten erosin hauen, 55 eurotan edo. Kastroko andra batek bila erosten. Eta hori pentsau, horrek argitaratu dinbiko die berriz. Nik uste dut baietz. Ze demanda egoten bada, hain garesti badauz da, jendiak nahi dulako, azkenean, hor bai kontatzen da, jatetxe, elbulli jatetxe eta zitzegin genuen lengua bi aste, egon ginen hitzeiten, izena nundi zetorren eta hori guztia, eta, hau izan zen, orduan hasi zirenetako lehengo liburuetako atera zutena, eta hortik aurrera pila bat eta dituzte, baina gaur egun da hori, kolekzionisten erolako altxor bat, non pilo bat ordaintzena, pentsa, 2.000 euro eskatzen badu dituzte, nik ez da norbaitek ordainduko dituen 2.000 euro liburu horregatik. Egoten bada, ja. 450 eskatzen duena, 450 euro. Ez dago, gaizki, 450ekin aste osoan familia guztia jaten du. Aste osoan? Bi astetan, be? Bi aste? Ez. Laurenda berrogeita marra? Zure familian bi bakarrezari, zuek gitxi jato zuen. Bueno, gitxi ez da jaten duzuen, gure txian gehiago gara. Bueno, bakotzak baki bere aurrekontua zeinan da. Hementxe, esne gaina daukau, eta txantili bat ingo gau da. Esne gaina arrotu. Kasu honetan, bakitau, pentsako jatzuela, apurtxo bat, arrarua. Azukria, hau ez. Azukria, txantiliari? Azukria. Mesedes. 70 bat, gramo 80, eta ras el janut ikututxo bat. Dendako onena bota berdi oso? Dendako onena. Ez dendako onena dala itzulita ras el janut. Bai, hori, produktu baten izena izaten bada, dendako onena,
zerbaitegatik da, ez? Horrek esan nahi du zerbait aparta dala, eta, bueno, Russell Hanout ez da espezia bat bakarrik, Hori jakin dezazuen dala espezia nasketa bat. Eta gainera bakotzak bere postuan, ez? Edo postuko jabiak eitzen dauna holan bere zixa. Beto, oinarrizkoak 6 dira. Vale. 6 espezia dira oinarrizkoak, baina hortik 30 espeziaraino erabiltzen dira Russell Hanout egiteko. Orduan, oinarrizkoak dira, beto, kuminoa, kurkuma, kanela, anisa, jengibrea eta ailorbea, fenogreno, fenogreko, bai. Oiek nahi eta nahi ez. Eta gero, bueno, hartu kardamomoa, pipermila, izpilua, arroza petaloak, esan dako, 30 arte, eta kantidadiak eta neurriak hor espezie saltzaile bakoitzak, sukaldari bakoitzak bere neurria omen dauka, eta hor ez daude bi berdinak. Esaten dute, bueno, batetik bestera, hauzan lehen garai batean, ez dakit nongo sagardoa, ero ez dakit, herri bertan zegoen beste upategi o sagardotegi bateko sagardoan ezberdintasun, oso ezberdina bata eta bestean artean, ez? Hemen ere berdina, ez daukate zer ikusirik batak eta besteak, eta Russell Hanout erabili aldugu. Ero normalian gauzak gazietan daiken da, baina baita, bueno, Patrik erabiliko duen moduan, gozo gintzan ere erabiltzen den espezien asketa bada, eta espezien asketa honek Afrikako iparraldera eramaten gaitu, ez? Nonan merkataritza agizuan pasatzen ziren Indiatik eta ekialde hurbiletik eta etortzen ziren merkatari guztiak Europa alderantza eta hor, jaso zituzten, ia esan dezagun, garaiko mundua esan, ero ezautzen zen mundu guztiko espeziak, ez da? Bereien nasketain zuten, eta gaur arte iraun badu, zerbait egaiti da, Patri. Ia zigor, nora eramaten zaitxun, honek, koiari ataratzunek? Koiari gero erabiliko zu. Koiarak oso hartuko nahenik. Ikutua dauka. Ez da holan esaten duzula, ez negaina holan... Egisa da gehiago hartzen dagoela. Nik, desente, botu nik gehiago. Desente, igual. Botako gehiago. Bai, bueno, gero igual botako zau. Ez berdin jaitxego. Beraz, hau, oskaiura sartuko tontxe, eta bitxartian joango gara, garbitxingot, eta bitxartian joango gara, donutzak... Bale, frigitzen, ez? Frigitzen, gurinakin. Oso ondo. Donutz hauek dira Urko Mantzizioarrentzako. Hori da. Mundakarra, bigarren bere liburua oine, atara duena aurten, dabil topera dabil Urko. 2023an atara zaben hau nola da, La vida es un tango, gari, eta oin bigarrena atara duen ontarako, eta aina pitu, ze guapo dagoen, Doktore. Gernika Dia de Mercado. Bi garaitara eramaten gaitu liburu honek, 1997 urtera eta 1987 urtera. Histori pixka badago, intriga dago, suspensea, umorea ere tartean badauka. Eta kontua da, ni nabaritu nion azken aldean idazten zebilela asko, ze bere denborak ez dia inonak. Zer esan izan dut horrekin, Biteli? Korrika ladisa da. Urko korrika biltzen da, krosetan debiltzen zen, eta nik, beti, euren arrean, arro izaten nien, zuk niri arrapa borduko, korrika nik egiten nuelako. Azkenan urtetan ibilizan krosetan, eta ikusten nituen ze denbora iken zituen korrika, eta zen, jode Urko, zelan da bila. Eta berri behia ritmo jetxi dut, zegatik, idazten da bilarako. Irakurtzea beti guztia izan zaio, ez? Eta berak argi zeukan, inoiz zerbait idatzi behar zuela. Gau batean idatzi zuen olako zirriborro bat, lagunei pasatzien, eta lagunek esan zente, Urko, ona, animatu zaitez. Hortik lehen eleberriatan zan, eta zan dakoa, 2 urteren kontuan, bigarrena atara du, nik dakidanan inguruan, salmentak ondo doaz, eta bigarrena dagoenean, zer egoten da gero? Hirugarrena? Nik uste dut hirugarren bat egongo dala. Bere denborak ikusita korrika, hirugarren bat egongo dala, ia ziur esango nuke, Orduan, hemendik aupa handi bat Urkori, sorterik onena, lehenengo eta bigarrena asko saltzeko, eta hirugarrena, aitor dadila, etortzen bada da, bera disfrutatzen ari dalako, eta, miresmena hemendik idazle guztiei, eta behar ditugu idazleak. Gaur egun pantailan, biziontan gaudela eta irakurtzea nahi eta nahi eskoa da. Oso ona da,
gure osasunerako, gu hemen beti txorienen esaten nahi gara kirola behar da, ariketa fizikoen behar da. Legunen zigor, irakurri nauen olako konparazio bat, janarixa da liburuen artean edo liburua da pantaien artean bebai. Eta esaten zaben, hone diela prozesatu honak, liburuak eta olakoak ze badi entretenimenduak buruantzako, baina kontu zor zipreztinekena. Bai. Horrek, badiera honak, eta gero pantaia dira ultraprozesatuak. Bai, konparaketa hona gustatu zait, Bene, honek erasoin nahi gaitxu, hor, karo, azkenean, bakizue koipeak eta likidoak ez dira ondo konpontzen, da? Beraien artean ez da gorroto harreman daukaten non ez dira ondo konpontzen da. Bueno, hor, gurinarekin edo pixak gutxixo ero bota holan geruza fin bat, azkenean plantxan egingo nuke moduan, hartu eta, bueno, eta bestela, maixino batera joen, eta... Hemen truko bat gero iten hau garbitzeko, nik ez du frugatu oraindik, baina esaten dute funtzionatzen duela. Indukzioa baldin badaukazu etxean, eta hori bakarrira indukzioarekin. Vitroceramikak ez du balio. Egunkari bajarri azpian, eta gainean frigitu. Benetan? Eta hori zerretan? Beroa pasatzen dio. Bai, baina indukzioak egiten duena da gero, papel hori berotu ingo du, baina vitroceramika izaten mazue, vitroceramikakin kontuz erre iten dalako, baina indukzioarekin temperatura harturuko du egunkari horrek, eta gero hartzen duzue, kentzen duzu egunkaria, eta tak zuen indukzioa garbi. Beroa berdin pasatzea dizaio. Gazarekin ez du funtzionatzen, gaza izaten mazue periodikoen jarri. Hori da bakarrik indukzioarekin. Bueno, hori truko hon bat izan alda, horretarako. Babitxu, truko txobat. Eta gero esaten egina, irakurtzea nahi eta nahi ezko da. Nik uste garrantzitsua da, segure burua martxan jartzen du. Gu irakurtzen ari garen eszena hori buruan pentsatzen ari gari, imaginatzen ari gara nola doan jantzita tipo hori, azalpenak, hor idazlea jartzen dizkidu azalpenak, tokia nolakoa dan, eta guk hor gure pelikula buruan inbar dugu. Da, zigur, pasau gatzula, pia adadizuk, irakurri osula, modu batera imaginau dezula, da gero igual, ez dakit, liburu horretatik zerixia edo pelikula atara dala, eta guztiz, bueno, erabat aldatzen dala pertsonaia, da zuk ez da duzu. Jo, baina hau ez da nirek irakurriako liburuana. Zezukaro, ja? Baukatzu aurpegi bat, ez? Berai, lotuta. Patri, ez da esaten beti liburuak hobea direna, ateratzen danean beti, ez? Pelikula bat, liburu batetaz, jende guztiak esatu, ostra, ni liburu irakurri nuen, eta ez daukaz zekusirik. Hori da, niri gustatu zitzaian asko, El Hobbit eta... Horrek ondo egokituta dauz, Bai, ondo egokituta, baina horako liburu lodi batean agertzen diren azalpen guztiak gero gainazu nolakoa zaren, nik ikenaz pelikula, oraindik eta epikoagoa, nik imaginatzen izen trollsak eta ez da nolakoak izango ziren, eta egia da pelikula nitxusiak izituztela, baina nireak asko sobeagoa ziren, nik jarri banituen horre honak efektu espezialak iten, ona dala, kontua irakurrin behar dugula, eta hau da, esaten du, kirolarekin da, egunean 5 minutu paseatzen, pixka bakarrik, ez, hau da, egunean 5 horri, hasi poliki, Gutxi, ez dago esango 5 kapitulo, egunean 5 kapitulo. Bueno, eski kapituloak badaz luziak eta luziak. Ze batzuk idazte dituzte kapituluak, 2 horritakuak eta beste kapitulo batzuk izaten dira, liburua 3 kapitulotan dagoela banatuta. Baina 5 horri asko da, Patri, egunean 5 horri, zer esango, egunean 2 horri? Eske 2 horrikin ez da, ezer? Gutxi pentsatakar 2 horri, egunean, ustakit, 20 bat horri? 20 larre da, tu. Bai. Nik uste dut, azteko. 5 horri hobeto, Venga, 10. Ez zuretzako, ez niretzako. Venga, 10. Venga. Hori, jar zaitezte egunean 10 eta hor gomendioa jarraitu. Jentea dano daukau kuadrian norbait zein gustatzen zaion, eta egia da denei ni oso historiko lanen, liburu historiko zalean ez? Hortan, toti pila gustatzen zaini, eta Euskal Herriko gauza badira, zer esanik ez? Eta, baina bado debestatzu, hori, novela, beltza, hone urkonak eta modukoak lan intriga, eta hori, ni horietan pixat, urduri jartzen nahi zenaitu jakin zer dan, eta pelikulekin aurrera bota duzu, baina liburu batekin botatzen bazu pilo bat jaten duzu, orduan, nien azorri zalea, baina, zuek, izango duzu guztu bat. Txantilla. Da, irakurri oso gastronomiakin zebi ikusi xaukan olan eleberrin bat? Liburu ez, bitu, impetsatzen nahi naizena, komiki bat.
Bai, komiki eran daukagu hemen saltza nostra, eta hori, bueno... Badabil berriz bere promozioa egiten? Agertu dira naiz nita, eta oso gazte gainera, taldira hain, mendian korriko den. Bueno. Hemen txaukau. Donutzan sulua. Vale. Eta ointxe ingo duguna da, ogitorradak, gure lagun urkontzako. Saltzen dituzte donutzan zuloak, ez? Patri, nola deitzen da? Ez dago bai, opil bat dala, olako borobiltxo bat, eta dala donutzan zuloa ero bezala, eta hori saltzen dute, ez da, izen bat omen dauka, Eta da, olako opil txikitxo bat, eta, ez da, modan jarri zanero, donutzaren zuloa. Nik lehen, bakit baietz baina, ez da jarraitzen da bien. Gozo denetan da nik ez da egiteko zidu, Egizan, betxo, ogitorra da bada zerbait, gozote egietan da, holan basu esate inauteritan, nolako momentu puntualetan saltzen dituzten, eta beste batzuk ia urte guztian izaten dituzten, baina bada zerbait egoten dana, ogitorradak. Baina hori, boro bilana ez dakit nik? Ba ez dakit, aztertuko, ikusiko, edo bestela txorien enengo. Bitartian, zuluak ez, donutz torradak, gaurkubak, donutz torradak, txantilliarekin. Eta honek zigor, eskuekin. Bai ez. Tamainoa gainera bauke. Bai. Hola, hemen txapurtxoa guzti. Ia donutzak gustatzen gatzun honek. Oio, donutxa baina noiago duta. Arra, hartzauzazu jengibriana? Egia da? Ez diot ondo hartu, pixka gehiago hartuko dut. Bale. Ez diot ondo hartu eta hobeto adaptatu beharko dut, izan. Egisa da, ez jendiak igual... esaten dabela, jengibria dauka Russell januta, baina gero hauan oso delikatua dela, da isa ez dala ikertzen, Zer daukara esan duzu? Ez que oso ondo hartu. Zer daukara esan duzu? Errepikatu duzu. Taldeantzako? Russell janut. Russell janut, bai. Russell janut, eta ontxe, ogitorra da, gaziak. Ea ondo esaten duan, Patri? Bai. Bundeskeier. Horrela deitzen omen da... Ez. Bundeskenjer. Kenjer. Bundasogia. Bundasogia, Ungariako errezeta tipiko eta klasiko bat, eta hemen ere, berez, errezeta honetarako nik ekarri dut, gero jartzen ditu. Berez bakarri dauka. Ogia, arrautzak eta ezer gehiago ez. Gero botaldi osula jartzen dizu. Nahi diezula espeziema bota? Urdai azpikoa nahi diezula bota? Gaztoa pixka bat? Bai. Baratxuria igurtzita gehienek? Bai. Esne gain pixka bat lehuntzeko? Bota. Hor, aukera pila bat. Hor denik hartut mix bat betiko, Ogitarteko hazen dizu, dana daukana. Eta nola batuko duzu? Horrela. Arrautzak irabiatu eta bertara piperrautz pixka bat eta esne gaina gehitu ondoren ogia xerratan moztu eta bertan bustitzen utzi. Ekilore olioz bete zartagina, bertan frigitu ogia eta gero behin frigituta baratxuria igurtzi eta zerbitzatu urdai azpiko egoziarekin eta gaztarekin. Orduan hau, hori gozari gazi moduan erartzen dute eta izaten da ogi arrautzatan eta baratxuriaren ikutua bai izaten dela. Bestea, esan, honez errezetak irakurtzen hor, eta batzuk esaten, esne gain pixka bat, lehuntzeko, piperrautza, beste espezie bat eskaiero nahi duzuena zapore pixka demateko, nahi duzuena, erabilia duzue, baina originalak 3 gauza. Eta gero hori bai, ekilore oliotan, fregitutan. Eta gero, originala bai, edo, Ungariarreko lan arreta berezixa jartzen daben osagaiai da, ogixa. Ogixa izan bidala horan, trinkoa, hobe 2 egun pasata, egin berri izana baino, gero, xurgatuko dago, arrautza askoz behobeto, eta esaten dabe, kanpoko aldia edo azala apurtxoak gogorra, eta... Barrukua be... Guri atzo sobratu zitzaigun, guk ekarrio atzokua, eta, 2 egun, egun batekoa, eta mamineko trinkoa dauka. Bauka. Eta egun batetik bestera gogortu zaigu. Baina honek esaten dabe, integrala ezin da esan, ze bundasogia ez dala osasuntxua zertan izan behar. Dala, zehose eurak gozaltzeko erabiltzen da biena, holan asteburutan, da holaxe. Da irakurrikot, gidoiko holan esaldi xasera esaten daben. Badakigu, nora joango dan Alex, jubilatzean.
ez dakit jubilatzean, edo oporretan, baina harri dau hungariarrak diela, ogitorra den, ogi galduan eta holan erregeak. Bai. Asko gustatzen akiela, bai gazia, zein gozoa. Bai. Eta Mantzizidorrek bere amama aipatu dauen hontan, bai amamai ingotza omenaldi txikitxo bat. Ze egia da, eurak diela ez, ogitorra den, edo esnetorra den, sukaldari. Erreginak eta erregeak. Bai. Eta egia da, figura garrantzitsua diela gure eskuntzan be bai. Amak eta aitxak nola ez. Eurek, esaten dago ez, eurek ezi eta amamak, goxo-goxo zain jo. Ez, amamak eta aitiak ez dauzela eziketarako, hau da, agintzeko da, baizik eta, horako kapritxuak eta emoteko. Hori beti entzun da, Bai, ez? Mimoak eta hori, etxian bronkak eta sarriak eta erakutzita hori, etxian. Bai. Aitik eta mama dauz, hori, paga emateko, gozokiak emateko. Horregatik, bai. Nire ama, juten garen ja presto egiten duk saltxitxoia. Saltxitxoia gustatzen gure bi mokorduei saltxitxoia, baina amor, eta aina jalen ama xerretan jartzen ziren, baina onja ikusi dut, dala, bizati olakoak, eta juten dira, eta klonk, lehenengo gauza, oiotokira. Amama, aberroi arrotzaik ipini da, amamagaz, oiotokira juten dira. Eta geroan enredetan hiltzen dira, baina saltxitxoia aurrena eskuan. Betxo. Hori da lehenengo gauza. Amamak eske horretako dauz, egor. Bai, eta alperri erazuk esatea ez, amama saltxitxoia alergia dio eta ez da egitea, baina gustura jaten dau da. Bai. Gero behaltzako apur bat eukingo da, emoi oso. Nahi lagun batek esaten zaen, eske amamana bialtzotzat, bere amana, eta esatzen ama, azukria ez emoteko da, ama, hau ez emoteko. Hanik, amak zaintzeotzu umiek atzaldetan, eta gainera aginduak emon bitzazu, amako itxabai. Ontxe, ikerketa bat egin zigor, emakumean institutuak 600 amonai enjotza inkesta, ia zenbat ordu pasatze dituzten, gero hastien zier umiak zaintzen. Batzuk pasatu iten dira, guraso batzuk bronka botatzeko moduan gaude, Eta media, dia 4 ordu. Media nahi dago esan, ama batzuk 4 orduz, baina askoz begeixa bitzen da biela. Bai. Orduan, da lan bat. Egia da, gaur egungo lan orduekin da hori bikote askotan gertatzen da, danago ez da, txandaka baldin bada, eta bi txanda berdinean ero baldin badaude, agian ezin dut ez, eta hori arratzaldeko, pentsa, biak arratzaldeko txandan. Gaueko 10 arte ez dira iristen. Lauterretatik umeak eskolatik ateratzen direnetik, ez? Orduan hor, hor gurasoak asko tetrizain behar dute, eta lehenko eta bain, saiatu beraien lantxandak eta aldatzen, baina beste kasu batzuetan ezingo da, ezin eskoa, denda bat daukana, batek denda, eta zenarra arratzaldeko lantaldean, ero alderantziz, ez? Eta horietan, umeak lauterretan ateratzen direnetik, gutxienez, 8 arte, norbait egin. Hora ataratzen dira orduak. Ero musikara sartzen dituzte, gero musikatik inglesera, inglesetik futbitora, eta ero etxea iristen dira, ona usten dizkizute etxean, animo. Baina, egia amabakin daititxeakin denbora asko pasatzen dugula, eta horrek zerikusisa daukala gero zure izaeran. Igual ezaugarri fizikoak, holan, genetikoki eskatzu erentzian tokau, baina izaeratik baukatzu pila bat. Eta hori da, azkenean, hainbeste ordu pasatzea gatik amamakin eta aitiekin, zer azkenean horrek, ez? Bai. Imitazioz eitzen dozu, eta gero amaman izaera edo esaldixak edo izeteko era holan hartzen dozula. Guk udak pasatzen gitxun, amamakin eta aititxakin asko. Aztien zierez, baina udak, aztien zierez, noixian behin, baina ez oskuen zaintzen, baina udan, Gu egia esan, alde hartatik, ama irakaslea izan da udak eta amarekin eta, beti. Eta gero egia da, gaixori gero ginenean, eta nera bezaroan eta etxean baskaltzen genduenean, tia bibin etxera juten ginen. Eta hor, nik egia esan, nire bigarren ama ero moduan eukin eta nire tia bibi. Eta berak, gaina, ematen zian, lehen esan dizuana. Arrautza frigituan nire amorrazioa lehen. Eta ni janal nituen, tia bibin etxean, 4 arrautza frigitu, eta 5. 6. jarriko bazian, ogiakin bustita, ez da sardeskarik eta nuen bitzu, eta bai, mutile erra. 14 urtekin argaldu nintzen nien, eskastuta zauzta. Tia, oina ondota!
eskastuta zauz. Kaixotuko zara olantxik. Hori bai da, amaman eta aitzitzen iztegisa, ez? Behin, Deniz, nire mutila torri zan arrasatera, eta, bueno, nire amama Juanek esan zan, ai, ama, Deniz, mejor auta zauz. Bueno, hartu zain olako da, jo. Esa hosta, hobeto nahuela da, mejor auta nahuela. Eta nik zakan, hori da, poto duen jozula, Claro, berak etzauen hori, etzaukan iztegi hori, eskura, eta esan dau, bai, da, bai, horregati da. Baina hori da, amaman izkuntzean. Baina beretako, hobeto zauzulako. Gure aitik eta amamak ze garaite datoz. Gozea pasazuten. Gozea pasazuten, eta jendea zeuen, guk hemen izan genuen etorri zan hau segurako Laureano Telleria, eta berak esate zeuen, hain argal zeuden, bizarra mostera juten zienean, zeukatela bizarginak, egurrezko pelota bat, aguan sartu bazana, hemen jarri. Ez mosteko. Zau, holan sartuta zeukaten, eta labana etzala sartzen. Eta egurrezko bola hori zan, denentzako garbitzen zan, urrengo bezero, etortzen zana, bizarra mostera, sartu pelota hemen. Bueno, egurra bakigu ez dara oso ondo garbitzen be. Bueno, zapore pixka, aurrera eta esango zuen, aurreko bezero. Hemen, Jose Antonio pasada. Bai, txoixua jandu, Jose Antonio, bai, ikusi odan tabernan da, txoixua jaten da, zapore pixka tutzi dio da, gaizkitxo ez. Bueno, zu zigor, ez dakit, hogeita 10 urtetan bateaki, zelako Aitona uste zu izango zala? Txapasko, oianik. Asi da bereiz, gaina errepikatu iten dien horietakoak, ez da gizo? Anekdota bardina. Hemengo aritzau, hau Portugalen irabazi nuen lasterketa batean, eta beira, zea hundia dan, eta oindala 40 urte nien landatu nuen. Hau, zaindu zazue ondo hemen nik zuen ama, ez? Zuen ama, ero zuen aita, hemen egin nuen hemen azpian, aritz honen azpian daulako. Hori, etortzen dien bakoitzean bizitan. Osa, Aitona txapasa. Oso. Vale, parkatu ematri, nik hemen ekilore olia eta frigitzen goitut. Ikuste dizut, desente jarri dudala, eta ja, bero dagoela, hau frigitzen. Ondo zurgatu dutela, arrautza. Arrautza eta piperautza eta... Bai, eta ez negain pixka bat. Nik uste zu izango zinela, txapasa bai, hori... Ontxe bebasara eta... Bai, hori da, horretik, etorkizunera bidaiatu dut eta baki zertan bilugak hartuko nahi. Baina, ontxe bebasarena, da, zure hilobek eskartuko da bena, Aitona, sukaldari ona. Hori ere esango diek, baina esango dute. Jo, Daniel Aitxonak itxeitxun, ogitorra da, Aitxonak itxeitxun, hori da, altxor bat. Bai, egia da, gero, konparakatuko dute, etxian daukatenak. Auskalo, nik ez da, bueno, bat irakaslea da, eta bestea txikillak ez dakit. Alaba, telebizan ero, ez dakit zinean ero ikusiko dudan, bestea... Bai, Aitxona izango da, zukaldari hobena, bai, nire geratuko nahi zortan. Bueno, eta ez dakit izango zaren, Aitxona amona digitala, zebakitz nik zuk teknologiakin hor dauzkatzula zure gatazkatxuak. Ez, honekin bakarrik, hori ondo dago ez, bai, topera da, bale. Topera da, bai, eta, zeba? Ez, ontxe egisa da, harremanak eta aldatzen diela Aitxona eta Iloben artien, ze, bueno, etorri zan WhatsAppa, gero pandemia garaian etorri ziren bideo deiak, eta gu Aitxona amonak izaten garenean, auskalo, teknologia zelan garatu dan, da, bueno, zelan aukiko dugun guk harremana gure, ez? Kaseta guneak hor jarraituko dute guri guztietan. Guri erakusteko, garaian, zer izango dan gure biloek erabiliko dutena da. Adimen artifiziala, atarako da. Nik beti imaginatzen dut, Star Warseko lako, ateratzen holograma batan, eta, baina handa hola, eta hitz egiten dizu, eta aikike egon geldila, ostra, nina zela, hau mesua da, gogoratu zaitez, pastilla urdina hartu behar duzula, Urdina ez, bai, ama! Esan dugu Aitona digitala, Aitona sukaldaria, Aitona berdia bebai nahi duzu izan? Zentzu hortatik ez, nik urdina esaten nuen tensioan dako. Zuk beste aldetik, beti gaztea berdinean pentsatzen sintrona. Nolakoa zareten. Bai, zera. Eta, bueno, egia da, adinak be, amaman hartin eta pila bat aldatu dila, nik ikusenan amama Juanin argazki bat 60 urtekin, eta dau, ontxe, 84 bardin. Da ikuste dut, neraman lagun batzuk 60 urtekin, eta dauz, lan, gazte mantentzen dira, bakerotan, holan guapa, baina lehen, 60 urtekin, zure kardaua, holan puntuzko txaketia, gona, holan belaunetetik azpia da, jasinen Andra.
Baina, baintxe, aldatu dira, osak. Orduan, lehenengo 40ak, gaur egungo 50ak diela, ez da, Zuk, egin jozti kalkuluak, 2050an, aukiko itxuzu, 76, baina 56 aukiko bazinu bezala, ez? Bai, hori da. Guri gertatzen zegoen, aikiten bile jun etxera eta gimnasizioan egoten da. Ze aikite egoten da gimnasizioan? Aikite egon bida hortuen, egiten zeo zer, baina gimnazioa, ez, aikite Alberto gimnazioa egoten da. Beto? Bueno, bani izango nintzen, amama crossfitera. Crossfiterako ero ez, baratxuria dana osasunentzako beharrezkoa eta, bueno, nik hemen igurtzen nabil, izan, ez da geratzen txigortua bezain gogorra, baina baratxuri zapore pixkat hartu, plater bat, Patri? Bai, hemen txaukat prestatuta. Berez, errezeta, hau izango, zamaianik, esan dagoa, pixkat aldatze aldera, ero, olago, ogitxi gorki, baina, tamainak geratzen zaio, olako urdai aspiko egozi pixka bat, gazta pixka botako diogu, nahi izan eskero gainerre egin aldugu, ero bere hortan, zerbitzatu, eta hemen dago aukera bat, bueno, urko, ogi torra da, esan dezagun. Goi maiakoa, Bai, eta gazia, mundu guztia, ez da gozozalea, hori onartu beharra da, eta badode batzuei, gozalia agian gazia ustetzen zaiena, hemen daukazue. Pentsako zain urkok, Mantzizidorrek. Nik bidatzatzat amama amaian torradak itxeko da batek donutzakin beste batek azizak, baina hone bisok ze liburua bueltan ekarri mesez? A ber, urkok ezautzen nau, ni behintzat ezautzen nau, eta telebista ikusi baduzu ere, eta gu serioak ezkara, eta horretik ditugu olako errezetak. Budaz ogia, ero zerbait berritzaia. Hau, labana eta sardexkarekin, Patri? Nik ustot? Sumostu erditik? Xamur, biguna dago, Bai? Hau da elegante jateko, nik ustot. Hala, zer jango? Sardexkarekin da labanarekin. Bai? Hola, bakotza bere eskinatik. Hartu, eta bakutzako lan jatitxe elegante batean ongo ginen. Kaizo, Patrizia, zen moduz? Padelean egon lantzara jolazten den. Bai, nire lagun boskorekin. Bai? Bai. Begira, ze gauzak. Egunen bat seme bat baldin badukat bosko dituko diot. Begira, haizen politia, Bai, ez da. Bai, nortasun handikoa. Ze ona. Goxua? Bai, gaina gozean eukan Ferrari apurtuta daukat garajean eta oinez etorri behar izan naiz. Nola ibiltzen da jendea oinez? Ni metruan joaten. Hau erra, Oso goxua. Oso goxua. Oso goxua, benetan nik berriz errepeka bot. Bai. Hain goxua dauta, eta egia da, gazixa edo goxua egon, ona. Azkenik zigor, gidoian uste oskue galdera bat. Zein da? Amamakin da, holan gabizen ez. Zein da, zure bilobei, emango zutasun aholkua, da horrekin isten dugu. Bueno, asteburua hor daukagun hontan, ondo pasau asteburuan, eta bueltak amari. Hori nahi eta nahi ez, aholku hori eman behar da. Hori da, beraz, bueno, ondo pasau, asteburu politxe izan, eta astelenean bueltan gauz, gure astelen gozoekin. Ondo izan, agur!